Soka proiektu honetan sortu dian bi emaitzak, bai kaleko ikuskizuna eta bai aretoko hau, inspiratuta daude soka dantzan. Ez da bersio bat eta zer da inspirazio iturria. Dantzak badu balio simboliko oso handia eta eduki asko gordetzen ditu horren baitan. SOK 2. Soka proiektuaren bigarren emaitza. Kaleko ikuskizunaren aretoko lana. Soka elementu lotzaile den bigarren lana. Iparraldeko eliralde eta kukai dantza konpainien arteko elkarlana. Tradizionalaren eta garaikidearen arteko loturak bide bakarra markatzen duenekoa. Egia da kukaien egiten dugun lanaz gain, ni neu eta gainontzeko dantzariak dantzatalde batien ere jarduten gehala, dantzari tradizionala gehala, formazio tradizionala daukagula, hori bai da, eta egia da identifikatuta gaudela bide horrekin, baina kukaik ez du dantza tradizionala egiten. Kukai sortzen da gaur egungo dantza konpainia bat bezala, beste dantza estilo dozeinetan jardun daiteken konpainia bezala. Egia da baita ere, gure lan tresna importanteena hori dela, orduan asko dauka hemengotik, baina dantza tradizionala ulertzen dugun moduan, ez, hori egiten dute dantza taldeek, proiektu ezberdinek, eta bueno, gu geuk eta ni neuk ere, baina beste lan esparru batian ez honetan, ez? Orduan nik uste hori importantia dela ezberdintzea. Ze gu ez gatoz ez erraldatzea, ez esatera aurretikan dagona ez eta gaurkotu behar dugu eta hori gukingo dugu, ez inundik inoa. Nik sinisten dut gaur egun iritsi zaigun, gaur eguneraino iritsi zaigun dantza tradizional hortan sinisten dut eta bere lekua daukala eta bere indarra izan behar duela, baina horrez gain, uste dut ere, egon daitekela sorkuntza bat gaur egundikan eginda, eta oinarri bezala, aberastasun guzti hori daukana. Uztartze hori biziki aberatsa, biziki interesgarria, ikustea ikuslegoarekiko giltza beste batzuk direla hemen, eta orduan hurbiltzeko unean, hori galderak sortzen ditu, eta orduan hori oso interesgarria alde hortatik eta gero, hor diren partaideekin, dantzariekin, ionekin, aberastasun handia bai. Soka proiektu honetan sortu dian bi emaitzak, bai kaleko ikuskizuna eta bai aretoko hau, inspiratuta daude soka dantzan, Gipuzkoako soka dantzan. Orduan, pixkat gure heldulekua, gure arrazoia hori izan da. Ez da bersio bat eta zer da inspirazio iturria, egia da gero batez ere aretoko honetan garapen handia izan dula. Soka dantzak badu balio simboliko oso handia eta eduki asko gordetzen ditu horren baitan. Eta horrekin bai gelditu nahi izan dugula. Kasu honetan guk aipatzen dugu ikuskizun honetan soka presente dagoela bere modu fisikoan eta poetikoan. Fisikoan bai, ze soka eszenografiako parte da eta garrantzia dauka, baina soka baita ere lotura modu bezala, ez? Pertsona arteko loturak egin, desegin, azkenean ere ikusten da nola soka dela, soka dantza gizartearen bateratzea dantzaren bitartez nola gertatzen da, pixkat gogoeta guzti horiek ere badaude. Elementu fisikoaz gain gogoeta horiek denak ere sokaren zentzu simboliko horrenak badaude.
estenaratzen dian elementu guztiak oso ondo lotuta, ezkonduta joan behar dute. Eta zer esanik ez musika eta dantza, horregatik sorkuntza prozesu batean uste oso importantia dela dantza eta musikaren arteko harreman hori. Soka proiektu honetan, Iñaki Telleria da pixkat musikaren zuzendaritzaren arduraduna. Kaleko ikuskizunean, bi perkusio jolerentzako zen, bea perkusio jolea da, orduan, musika egin eta zuzenean ere ditu izan. Eta egia esan, proiektuan jarraitzeko arrazoitako bat ere bera izan zen, ze berak jarri zigun amua. Esan hau oso ederra izango zen, perkusio, arpa, kontrabaxuko zera formazio batekin. Kuriosua iruditu zitzaigun, pentsatu genuen baiet, eta hala ekin genion, eta bera konposatu du musika. Perkusio jole bezala lan asko egindako pertsona bada, kompositore bezala berriagoa, baina kriston lana egin du, asko eta ondo. Eta formazio nahiko berezia, perkusio, arpa eta kontrabaxua, baina egia da oso pozik gaudela berak egin duen musikakin. Jantzia azkenian elementu esteniko bat gehiago da. Eta nik uste dantza manaldiatian oso importantea dela. Baina baita ere musika, argiztapena, jantziak, gauza asko. Orduan, egia da, Kukaik aurretik tantakarekin egindako lanetan eta Mireia Gabilondoren eskutik oso ondo zainduta jundala, arlo estetiko hori eta jantzien alderdi hori. Eta soka proiektu honetan ere, beste estilo ezberdin batean, baino baita ere, hain justu biluztasun hori ere da, dantzariak utzi nahi genitulako biluzi zentzu guztietan, barrutik kanpotik, eta beraien piezan zehar ere garapen badago jantzien aldetik. Diseinatzaile bezala Nora Izagirre izan dugu. Nora Izagirre diseinatzaile ezaguna, kasuntan beretzako lehenengo lana zan baita ere pixkatola arte estenikoetan, dantzan, eta nik uste oso lan interesgarria izan dela, badu ere, pixkat bere sorkuntza dokan ukitu hori, baina iruditzen zait oso ondo moldatu dela horrelako lan batea, eta oso pozik gaude daukan estetikarekin eta lortu duen emaitzarekin. Ez da erresa izaten sorkuntza lana bi pertsona artean eramatea. Azkenean askotan sorkuntza oso personalak izaten dialako eta ikuspegiak. Eta, kasu hortan nabarmentzekoa da, uste denen aldetikan, gaitasun hori egon dela elkarlaneako. Elkarlana oso naturala, hau da, bai sorkuntza prozesuan, bakoitzak dakar pixkat bere ibilbidea, bere jakinduria, eta gero lana aurrera eramateko garaian ere, uste ondo osatzen gehala. Orduan zentzu hortan, primeran, seinalea da, emaitza bate eukizula proiektu honek.
gero bigarrena etorri dela. Zer ekarri duen berak? Bueno, uste dut lanerako modu berri bat. Azkenean bea ere beste dantza mundu batetik dator, Ipar Euskal Herritik dator, eta hori ere nabarmentzekoa egia da, ohituretan zenbait gauzatan muga hori jarraitzen du lagoten. Eta orduan, bueno, lanerako modu berri bat, gauzak egiteko ikuspegi berri bat, beste ritmo bat, eta gauza horiek denak, uste dut egunerokotasunean nabarmentzen dela, eta gero ikuskizunaren azken emaitzan ere bai. Ni nator adibidez Azkainetik, eta badago beste lasaitasun bat. Hemen horretan hiri handiagoa da, eta hori nabari dut gorputzetan garbiki bai. Eta entesgarria da energia ezberdin horiek setitzea, hartzea, eta taularatze unean baliatzea. Oso pozik gaude. Pozik bereziki apustua bazalako gure baitan, hau da orain arte badaukagu norabide bat, Kukaitikan tantaka konpainiarekin batera, 3 ikuskizun egin ditugu, oso ondo funtzionatu dutenak, eta kasu honetan da beste bide bat irikitzia bezala. Elkarlan berri bat, dantza estilo berri bat eta ezberdin bat guretzako. 10 lagun biltzen dituen ikuskizun bat, 7 dantzari, 3 musikarin, bazan apustua. Baina oso pozik gaude, uste dute urrats bat izan dela, orain arte landu ez genuen estilo batian jarduteko gai gehala ere demostratu da, eta pozik gaude. Sok bik, sokarekin, soka karikako proiektuarekin ez du gauzandirik ikustekorik, agian da sok bida alde femininoa, sokarena. Nik hola ikusten dut. Gero, beste proiektu bat da, antzokian gaude, 7 dantzari, 3 musikari, orduan baldintza batzuk ere aldatu dira ez. Egia da, Kukai taldea dago osaturik 5 gizonez, eta 2 emaztez. Eta euskal dantzak, gipuzkoar dantzak dakarren energia, gizonen aldetik doa nabarmenagoa. Orduan saiatu naiz sok bi hortan alde femininotik sartzen, beste kolore bat ebaiteko eta dantza honi beste soporte bat emateko. Orduan beste giro batetik sartzen gira. Ez dena hain nabarmena agian lehen kolpean, hor sakonagoa den lan batetik dator. Nik uste gure kasuan badala pixkat egin ditugun elkarlanak igual diela gure zigilutako bat, ez? Lan gehienak izan dira elkarlanean eta horrek ekarri du ere lan bakoitza ezaugarri oso ezberdinekoa izatea, jende asko ezagutzia, asko ikastia, laburu zain naiz, baina jende oso jendearekin lan egiteko aukera izan dugu, batez ere Mireiarekin, kasu honetan orain Pantxikarekin, da musikarien esparruan ere, Juan Mari Beltrán, Iñaki Salvador,
Euskadiko Orkestra Sinfonikoa, orain Iñaki Tellería bezalako konpositore gazte eta berri bat, baina hasiera hortan, uste dut filosofia aldetikan ere oso bat gatozela. Azkenean urteek ere eman digute mugimendu bat, eta batez ere hori, nik diot beti elkarrekin aberasteko eta ikasteko modu bat dela. Beti esaten dut, ikuskizun bat egiten duzunean edo konpainia bat daukazunean, saria da egiten dituzune ikuskizun horiek emanaldiak egitea eta jendeak ikustea eta jendea gozatzea, hori garbi dago. Egia sari batek beti ondo egiten dula, dudik gabe, azkenean bada, egiten naizean hori, ez dakit, afirmatu edo pixkat indartu egiten dula, lantaldean baitan, zure baitan, eta askotan baita ere, kanpokoen baitan zurekiko, hori batzutan ere importantia da. Kasu honetan, guk lehenengo ikuskizuna Tantakarekin egin genunean, 1997, Donostian zerkisaria jaso gelun, da momentu hortan guretzako oso polita izan zen, zen lehenengo ikuskizuna zen, pixkat mundu hortara iritsi berriak ginen, eta horrekin aurkitu, primeran. Eta beste adibide bat adibidez, Nuilarekin, errebelazio ikuskizun bezala Maxaria jaso genunean, azkenean ikusten zea Kanariarru artetan, Espainiko arte eszenikoetako aktore, konpainia, zuzendari guztien artean eta errebelazio saria bezala, esatezu, azkenean atzea behiratzen duzu eta igual distantzia gehiagorekin, bitu, hori ere etorria eta gila da, azkenean, indartzen zaitula pixka, behintzat momentuko ilusio hori hor gelditzen da betirako. Nahi gabe, uste dut dela nire bizitzako parte handina, egia 6 urtekin hasi nitzala dantzan, eta inoiz nire burue galdetu zergatik egiten duten dantzaz, oso modu naturalian gertatu da, dena, 6 urtekin hasten naiz dantzan, nire herriko dantza taldean, hor jarraitzen dut, gustora, jarraitzen dut, giroan, lagunekin, eta gustora nagolako, pixkanaka hunditzen dihua hau, azten nijoan enean, hasieran hobi bezala, gero irakasle bezala lanian hasten naiz, kukai sortzen da, kukaiko bola handi hau ere hunditzen dihua, ez azkenean konturatu gabe, lehen nire lanbidea zana kazetaritza utzi egiten dut, irakasle bezala jarraitzen dut, bino modu partzialean, eta konpainiaren dinamikan erabat sartuta. Uste dut hori dela diresgarria, asetzen hauen zerbait dela, eroso sentitzen naizela mundu honetan, eta disfrutatzen dela dantzatzen, edo dantzea inguruan dagoen mundu horrekin, orduan, oso modu naturalian gertatu zaitena, orduan uste dut horren seinale dela.